Arratsaldeon errugbizale, batez ere Hernani ingurukoak eta gainontzekoak ere ongi etorriak izan zaiteztela gaurko partidaren irudietara. Hain zuzen ere, Espainiako ohorezko B mailako jardunaldi berri bat izango dugu ikusgai, hemen Landare errugbi zelaian, eta bapatean edo gutxi barru emango diote hasiera partidari. Jardunaldia zazpigarrena hain zuzen ere, eta Hernanik gaur Bizkaiko taldea hartuko du, Uribe aldea, badakizue, Mungia, Plentzia inguru hortako herrietako jokalari osatutako taldea, berdez, zikiurik irudietan ikusiko duzuen bezala, eta Hernani orain baloia joko jarriko duen taldea, ohiko janzkerarekin, txuri gorria eta berdea, eta partidari hasiera oraintxe bertan eman dio epaileak, luze jaurtita, Hernaniko ostikaria, Bizkaitarre bikain jaso dute baloia atzealdean, eta eskura jokatzeko asmo osoarekin dira Bizkaitarrak. Pixka bat gorputza berotzeko, lehenengo talkak, baloiaren jabe oraindik ere Uribe aldea, baina defentsa, gaingaineko defentsa eginez Hernani, bakin koila ikusi dugu hor beti bezain indartsu sendo, baina baloia oraindik ere berdeentzat, defentsako ostikada luzea, Mikel Perezek jaso du bi eskura, eta baita ezkerraldera ere jokatzeko asmo osoarekin, Uztartze irekia antolatu dute Hernani zelai erdian, eta ezkerraldea eskura jokatuta, zulua egiteko asmo biziarekin. 10 metroko lerroraino ailegatu dira, baloia eskuetan dutela, Uztartze irekia, fase berri bati hasiera emanez, ikusi duzu hor Mikel Perez, Bellatiredi berriro, Mikel Perez berriro, elkarrekin bikain jolastuz, bikain jokatuz, eta horren eskuinera zabaldute, eskuin egalera, bikain ari dira Hernaniarra pixkanaka metroak eginez, 22 metroko lerroraino ailegatu dira, Neko Noriegak baloia bikain eutsi dio, daiz eta Uztartze irekian, defensa honekin Bizkaitarrek, orain eskura, ezkerraldera, era bat egaleraino, Urumea errekaren alderaino, baina erasoan, baloiari legez kontra eusteagatik, zigor kolpea Hernaniren kontra edo nahi balin badezue, Uribe aldearen alde. Hauek, pensatzekoa denez, ostikalde joko dute, albora, baina momentuz jokalari bate min hartuta dago, eta lehenengo kontua hori zaintzea da, biztan da. Esan bezala, zazpigarren jardunaldiko norgehiagoka, eta beste partida batzuk ere, jakina, 6 partida izango dira orotara maila eta jardunaldi honetan. Aipatuko ditugu banan-banan, Zarauz Kirol elkarteak, Pasek Belenozen kontra jokatuko du etxean, alegia, Gezalaga Okelan Zarauz Kirol elkartea, izen oso esatearren. Bestetik Gasteizko taldeak, hau beraberaren kontra jokatuko du, baina hori atzeratua da, partida hori. Eta bestetik Iruñeko taldea, Launika, ez dakiguna da, hau azken orduan atzeratuko duten, za Iruñan elurra hasi du, edo elurra egiten ikusi dugu irudietan, eta ez dakiguna da jokatuko den ala ez, baina tira. Hori bihar da jokatzekoa, biharko, eta Iruñak, Launikak, alegia, Ferrolen kontra jokatuko du. Haiek ere ez dakigu, Galiziarrak etortzerik izango duten edo ez, momentu ez daukagu berririk.
Beste norgehiagoka bihar jokatuko dena Ourense Campus Universitarioak etxea jokatuko du, eta Gipuzkoako taldeak egingo dio bisita. Abi Eibar Rugby taldeak hori hala zen jokatzekoa jardunaldi honetan, baina hori ere atzeratuta dago. Bestetik, Bizkaia Gernikak gaur ere jokatuko du, jokatzekoa da, ez baitakigu eguraldia zer egingo duen, ze eragingo duen, baina Bizkaia Gernikak etxean du jokatzeko partida Baltexaren kontra. Eta, esan dizuegun bezala, Erranik gaur etxean, oraintxe bete da laugarren minutua, Uribe aldearen kontra jokatuko du edo jokatzen diardu Landaren Toki errugbi zelaian. Beraz, aldaketarik ez baldin bada, atzerapenik ez baldin bada, bi partida gaur jokoan, bestetik bihar bat behintzat jokatzekoa da, eta gogoratu behar dizuet, berez, 13an dela jokatzekoa, 7. jardunaldiko Zarautz Pasek Belenos partida. Baloia jokoan dago, aldaketare izan da epaileen aldetik, orain ez daukat hemen aurrean zeinek ordezkatu duen berez partida jokatu behar zuena, baina ben bitartean Errani irasoan, eskura jokatuz, bikain, txisterako pasea egin ondoren, eskuinera bihar dute, eskuine gale, eta Mikel Perez tinko sartu da, ensego lerrotik oso hurbil geratu da, eta presio eginez Errani, aurrelarien bitarte zuloak egiten saiatuko dira, aurreko jokaldian Beñat Arizeta ikusi dugu, eta orain ezin ailegatu ensego lerroraino, baina bai hurbildu dexente, 5 metrora izango dute uztartze bildua, beti erasoan ziarduen taldearen alde, Erraniren alde, eta Martxelek du eskuetan baloia. Aukera aparta, lehenengo zatiko lehen enseioa egiteko, hurbildu baitira ensego lerrotik, ikus dezagun, bultzaka, pixkanaka Errani, berdegunean zegoen baloia, eta uste dugu, apropos biratzeagatik uztartze bildu hori, zigor kolpea Erraniren alde. Eta eskasera bidaliko du Martxelek, eta handik berrekin erasoaldiari, 5 metrora, baloia ahal bada eskasean garbi jaso, segurazki, eta uztartzen laxoa eginez, metroak irabazi, edo iruditzen zaigu, Mikel Perezen lekua ikusita, bere gana bidaliko dutela baloia. Ez, beretzat bai, baina luze, eskaz luzean, Beñat orain baloia jasota tinko eutsi dio, eta azkenean partidako lehen ensegua, Arroinak egindakoa, Eneko Noriegak egin du partidako lehen ensegua. Beñat ez barkatu. Eneko Noriegak egin du ensegua. Eta beraz, partida hasi eta 8. minutura, hastapeneko puntuak, tantoak, Hernaniren alde. Eskasa irabazi, bi faseko jokaldia burutu, eta azkenean entsegua 8. minutuan. Eneko Noriegak esan bezala. Orain, gero aipamen bat egingo ditugu 15koari, eta falta diren jokalari berri ere bai, esate baterako, gaurko hasierako 15koan, nabarmentzeko modukoak diren jokalariak, ohikoak direlako
Gipuzkoako taldean, eta horietako bat garrantzitsua delako, garrantzitsua esan nahi dugu, istripu handi xamarra izan duelako, Igor Etxeberriak, eta hemendik bijoakio, animoa, alik eta azkarren osadadin, auto-istripu bat izan dute, bueno, berak eta bikoteak, eta ondorioz ez dakigu aurten jokatzeko izango den, baina mina hartuta dago, eta gainera larri aldi handi xamarreko mina ditu Igor Etxeberriak. Bestetik, bai da beste jokalariren bat beste, Osasun aldetik, etxean egon beharra, eta horregatik gaur ez dute jokatuko, aipatuko dituko pixkanaka. Ikus dezagun, ensegu gauzatze hori, agetaratze horretan, pasarazten duen baloia, eta lortutako 5 puntuei beste 2 gehitzen dizkion. Bai hoixe, erdi pasarazi du gaina, Anartze Elosegik, eta ondorioz, 10 minutu bete direnean, 7 eta huts Hernani aurretik Uribe Aldea taldearen kontra. Ikusten duzuen bezala irudietan, berdegunea bikain dagoela esango genuke, bigun bai, neguan gaudelako, eta astean zehar egun batean edo bestean, berdegunea izoztuta egon delako, baina lantaldeari esker, zelaia zaintzen duen lantaldeari esker, bikain dago berdegunea errugbian aritzeko. Lantaldean, beste, Marcos, Xavier, Asier, Antonio, horiek batezen neurri handi batean, zaintzen dutenak berdegunea, zelaia eta inguruak ere bai. Beraz, bijokiai ere, esker ona. Uribe Aldea erasoan, Hernaniren zelaiaren, 20 metroko lerroan, gainean, uztartze irekia, eskuinera zabaldu, eskura jokatuz, baina defensa gainean zeukan eta jokaldia egin nahi izan dute eskuinetik ezkerrera sartu, baina pasea ez da egokia izan, aurrera pasea izan delako. Beraz, utxune nabarmena Igor Etxeberriarena, peitxena. Hiru laurdenetako lerroan. Uztartze bildua, Martxele jaso, baloia, Anartze Elosegiri pase garbia eginda, berriro ezkerretara Martxelek, Mikel Perezek baloia jasoa eskuinaldean, eta pixkanaka ezkerraldeko jokaldia egiteko asmotan diardu Hernanik, Matin Collado pasa egina izan du, baina baloia galdu dut Hernaniarrek, aurrera pasa egin dutelako, eta ondorioz Uribe Aldea jarriko du jokoan, uztartze bilduan. Sailkapenari dagokionez, eta talde guztiek seina partida jokatu dituztenean, Hernani da lehen postuan, 6 garaipen lortuta, eta 30 puntu dituelarik. Gaurko kontrarioa, Uribe Aldea, 10. postuan da, 6 partidetatik bat irabazia, 5 galduta, eta 5 punturekin, esan bezala, 10. postuan. Jarrai dezagun jokoarekin, Uribe Aldeak jarraitzen du baloiaren jabe, ezker aldea, ezker alborako jokaldia eskura, baina pase arriskutsua,
eta baita bikain baliatu ere Anar Zelosegik korrikaldi bizia egin eta jarritzen du, baina azken momentuan bizkaitarrek lortu dute baloiaz jabetzea eta zigor kolpea estaltzeagatik edo baloia garbi ateratzen ez uzteagatik apropos. Ondorioz, Uribe aldearen alde alboko sakea. Luze jo dute eta baita bikain arriskutsu izaten da hori egitea, baina batzuta ongi ateratzen da, hain zuzen ere albora ateratzen utzi gabe, Kepa Mijangosek lortu du baloi hori barrualdera sartzea, ez baitu zapaldu alboko lerroa edo, baina gero Martxelek uztartze erdiak ezin izan du baloia jaso eta gainera aurrera joan zaio. Aurrera pasa beraz, Uribe aldearen alde. Hori beti ere, Uribe aldearen zelaiaren 10 metro eta zelai erdiko marraren artean. Jaso dute hirugarren lerroko hegalak, 7 eta uztartze irekia ondo egin ondoren. Baloia eskuinaldera, aurrelariekin berriro jokatu nahian, bizkaitarrak baloiari eutsi eta ez dakigu legala izan den Pelazen plakaje edo blokatze hori, baina epaileak ez du deus adierazi eta hortxe jarraitzen dute bizkaitarrek baloiarekin. Zelai erdian hor nunbait, gaur. Eta baloia garbi xamar aterako dute bizkaitarrek, jokaldia ezkerraldera eginez, eskura ez. Keinua egin du eta zangoz jo du, uztartze irekiak, eta atzean eharki jaso du baloia aukeraz bagaude Anar Zelosegik, baita kontraraso antolatu ere, baina azken momentuan, ikus dezagun, baloia kontrolik gabe jardun ondoren edo izan ondoren, azkenean Uribe aldeak lortu du kontraeraso hori gelaraztea eta orain 22 metroko lerrotik zangoz joko dute bizkaitarrek. Lehen sailkapena aipatu dugu, errani da lehen postuan 30 punturekin, orpoz-orpo Bizkaia Gernika 6 partida jokatu eta puntu batera, 29 punturekin. David Pelaz baloiarekin, hemen landare toki errugbi zelaian, Martxelek ezkerraldera, paseak errekaldera, ordezkoen eselekuetan eta sarea eta pankartak dauden hegalera. Jarraitzen dute metroak pilatzen, metroak aurreratzen, Erraniarrek eta Matin Collado baloia eskuetan zuelarik, edo zuenean aurrera joan zaio, baina epaileak abantaila lege aplikatu duela uste dugu, eta ondorioz, bai, abantaila lege aplikatu du, baina ez dute Bizkaitarre baloia oso garbi atera, eta ondorioz, uztartze bildua Bizkaitarren alde. Ez dute behar bezala baliatu abantaila legea eta, epaileak ikusi du. Berdeak dira baloiaren jabe. Bigarren postuan esan du Bizkaia Gernika, hirugarren postuan Pasek Belenos. 7 partida irabazita bat galduta, 23 punturekin, laugarren Donostiako bera-bera 5 garaipen lortu eta bat galduta, 23 punturekin, hori ere. Ourense 5. postuan 15 punturekin, Gazteizko taldeak
3 galdu eta 3 irabazi, edo irabazi eta 3 galdu ondoren, 12 punturekin dira, 6. postuan, 7. postuan Balteksa 10 punturekin, 8. Ferrol 9 punturekin, 9. Gesalaga Okelan Zarauz Kirol Elkartea 9 punturekin, 10. lehen esan dugun bezala Uribe Alda Rubi Kirol Elkartea 5 punturekin, 11. postuan Abi Eibar Rubi taldea, partida bat irabazi eta 5 galduta, 5 punturekin, eta azken postuan Launika Iruñako taldea, 12. postuan, jokatutako 6 partidak galdu, eta ondorioz, lortutako gehigarrizko puntuekin edo bonusekin, 2 puntu ditu, Launikak, eta 11. postuan da. Beraz, eman digu gehinbegiratua sailkapenari, eta hortxe dago nolabait lehia lehen postuaz jabetzeko, Hernani eta Bizkaia Gernikaren artean. Ea gaur Hernanik zer egiten duen eta zer egiten duten halaber Bizkaia Gernikakoek horiek ere gaur dutelako norgehiagoka, eta Hernani eta Uribe Aldearen partidaren hasierako ordu berberean ziren astekoak Bizkaia Gernika eta Balteksa taldea. Eskasa jarriko dute abian Hernanikoek, hemen Landare Rubi zelaian, dagoeneko 20 minutu bete dira, lehezatik hasi zenetik, eskasa atera dute Hernaniarre, baina baita Uribe Aldekoek ere irabazi edo, baloia bereganatu jaso. Defentsa lanetan, Bizkaitarrak aurrelarien bitartez, orpokatzaileak bikain eutsi dio baloiari, berdegunera erori, uztartze irekia antolatu, eta orain, Beñat Arizetak jaso du, eskuin egalean baloia, Matin Collado borrokan bera duelarik baloia eskuetan, eta uztartze irekia ondoren, ezkerretara abiaraziko du baloia Martxelek, baita baloia bi eskutara jaso eta ongi utzi ere, uztartze irekia, berriro Martxele baloiaren jabe, eskuinera, eta hor eskuka jokaldi aparta eginda, eskuin aldera iritsiko da baloia, eta ensego egiteko aukera aparta. Baita lortu ere, Hernanik partidako 2. entsegua, ezkerretik eskuinera abiarazi ondoren baloia, eskuin aldean lortu dute Gipuzkoarrek enseiga David Pelazek, hain zuzen ere, 3. lerrokoak, 3. lerroko hegalekoak, eta Hernaniren 2. ensegua. Esan bezala, David Pelaz, izan da 22. minutuan, enseguioa lortu duen jokalaria. Beti ere, taldeko jokaldia izan da, ezkerretik eskuinera abiatuta, baloia bikain pasez pase, eta eskuine galeraino, esaten duguna errukbian, jokaldi garbi eta benetako horietako bat. 12 beraz, Landaretoki errukbi zelaian, 22. minutua bete dela. Gero aipatuko ditugu, pixka bate nolabait estadistikekin lotutako xehetasunak, bitartean Lanar Zelosegi ezkerraldera bidali du, ostikatu du baloia, eta ez du punturi batu bali izan, ondorioz 12 eta huts, David Pelazek egin duen ensiguari esker. Zortzigarren jardunaldia aste bate barru jokatuko da, eta Hernani dagokionez, kanpo jokatu beharko du, Pasek Belen Ostaldearen kontra. 17an aldaketarik ezpada. Baloia, goitikako baloia jasotzekoan, Hernanikoek ez dute lortu bi eskutera jasotzea, aurrera joan zaie baloia, baina ongi baliatu dute Bizkaitarrek, baloiaz jabetzeko, uztartze irekia egin, Hernaniren zelaiaren 24 metrora, esegu lerrotik, eta hor Mikel Perez ari da borroka latzean baloiaz jabetzeko, baina
nagusi oraingoz behintzat, baloiaren jabe, bizkaitarrak eskuinaldera pasak eginez, eta orain ostikadatxoa da, erasoko ostikadatxoa eskuinaldera, eta litekena da ensegoia egitea, bai hoize. Bai hoize, ostikadatxoa primeran jaso, eta eskuinegaletik, banderatxoaren parean, bizkaitarren lehen ensegua 24. minutuan. Hogeita laugarren minutuan. Beraz, 12:05 oraindik ere, Hernani aitzinetik, aurretik. Aukera beraz bizkaitarrek ensegu egin ondoren, oso alboan da, ensaioa alboan egin dutelako jakina, banderatxoaren inguruan, hortaz, jaurtik da ez da erresa izango, errekaldetik, eta indarrez jo beharko du baloi hori, baloia hagen artean sartzeko, ailegatu bai, eta baita sartu ere. Etzen erresa, Etzen erresa, baina beste 2 puntu gehiago, 12:07. Hiru laurdenetako jokalariak egin duen zaigo, eta baita jaurtik eta ere, baita hagen artean pasarazi baloia. 12:07 momentuz, 25. minutua bete dela. Uribialdeko gibelekoak egin duen segua, 15 zenbakidunak. Eskuinetik eta ostikadatxoaz baliatuta. Orain, biztan da, Hernani jarri du baloia jokoan, eta bizkaitarrek jaso erasoa antolatu ahal izateko. Uztartze irekian eta baloia legez kanpo gordetzeagatik eta gainera hitz egiteagatik orain, zigor kolpea eta 10 metro gehiago aukera aparta daukate Hernaniarrek agarteratzeko, baina uste dute eskasera bidaliko dutela baloia. Errekaldera han eskasa antolatu eta jokaldi antolatuarekin entrenamentuetan egiten diren prestaketen ondorioz baloia jokoan jarri, saiatu jauzi apartaren bitartez baloiaz jabetzen eta antolatu jokaldia luze egin dezake, Mikel Perezek izendu hilaratzea, eta bikain jasota bi eskuetara, baina zigor kolpea adierazi du epaileak Hernaniren kontra edo bestela nahi badezue. Uribealderen alde. Lehen zatiaren erdialdera iristear dugu, norgehiagoka. Eta momentuz, 5 puntuko aldeaz nagusi Hernani. Eskuinaldean baloia eskatzen diardu Beñat Arizetak. Eta baliatuko dugu, denbora daukagunez, uztartze irekia atera horretik, gogoratzeko, lehen esan dizuen bezala,
epailean aldetik ere aldaketa izan da, eta gaurko epailea Inazio Bergara dugu, eta orain uztartze bildua adierazi du. Betire, kasu honetan, Uribealdaren alde eta Mikel Oruek jarri du baloia pasabidean, eta zer adierazi du Bergarak, zigor kolpea, Gernikaren kontra, ustez, lurreratzeagatik uztartze hori. Lurreratzeagatik, pentsatzeko da, nahita edo beraien erruz izan dela, eta orain eskasa bikaine izango da, ostika da luzea, eta gainera gertatzen da, atera egin dela zelaitik, legezko eremutik esango genuke, eta ondorioz, baloia Bizkaitarren alde, Bizkaitarrek jarriko dute jokoa. Lehen esan ez badut ere, gaur aldaketa bat edo beste izan da, lehen esan dudan bezala Igor Etxeberriaz gain, baina aipatuko ditugu hori orain baloia berreskuratu dutelako Bizkaitarrek edo ez, uztartze irekian Hernani nagusi, eta Santiago Muñozek jaso ondoren baloia, ezkerrera saiatu dira, Mikel Perez orain, Martxel, baloia presioagatik, Bizkaitarrek egindako presioagatik, errekuperatu egin dute, berreskuratu egin dute baloia, eta ondorioz gainera aurrera erori zaie baloia Hernaniarrei eta uztartze bildua adierazi du. Esan dezagun askar, orain denbora dugunez, lehen lerroan Uribealdeak, ondoko lehen lerroa zelairatu du Sergio Fernández, Markel Lopategi azalkari eta eskuin arroina Fernando Llona. Bigarren lerroan laurekin Mikel Urbe, bostarekin David Mardaraz, hirugarren lerroan ezkerregalean seiarekin Jon Herrero, zazpi zenbakiarekin Prudencio Pereira eta zortziarekin Giltza Jagoba Acebo. Aurrera pasea beraz, adierazi duena epaileak eta jarraituko dugu 15koa lehen aipatu dugu, bederatzi zenbakia uztartze irekia Mikel Orue, joko zabaltzailea Manuel Sánchez, 10 zenbakiarekin, eta hiru laurdenetako lerroan ezkerregalean 11arekin Gorka Iratzagorri, eskuinean 14 zenbakiarekin Gaizka Isasi eta erdietan 12arekin Iban Leibovic, 13arekin Erlantz Pinilla eta gibelean 15 zenbakiarekin Egoitz Garzia. Hernanik irabazi du baloia uztartzei bilduan eta tinko egin ditu metro batzuk aurrera eta orain eskura jokatuz eskuin aldera, baina pase bikaina egin diote Martxeli. Martxelek barkatu zen nahi nuen, Santiago Muñozi eta jokaldia jarraitu du, baina orain Bergara epaileak zigor kolpea Uribealdearen kontra, Hernaniren alde. Santiago Muñoz baloia luze ostikatuko du, segurazki, albora eta antxe berrekingo diote erasoari Hernaniarrek. Uribealdean, ordezko jokalariak, Kepa Gogenola, Alfredo Miranda, Urtzi Astobieta, Ekaitz Aburto, Nicolás Alexander Schultz, Íñigo López eta Zakarias Ourao. Hori dira, beraz, Bizkaitar taldearen hori da 15koa eta ordezkoak. Gero, ipatuko Hernanirena, baina orain, ikus dezagun, Einaut Gorostidi, aurten ohiko ez den jokalaria, izan ez dena, berak jarri du jokoan eskasa, bi eskutara zabaldu, eta orain eskuinera, eskura jokatu ondoren, uztartze irekia, beste fase bati ekiteko, baina Bizkaitarrek lapurtu dute baloia eta zigor kolpe Hernaniren kontra. Oker espanago, ez dugu aipatu, baina biztan da, eguraldi hotza egiten duela esatea ez da gauza berria. Baina orain, elur pitin bat,
elurra, nire ustez, elur guztia edo elurra izan daiteke. Izan ere, Hernanin, lauzpabost gradu egiten ditu. Hemengo mendi guztiak lurtuta daude, beste gure parean dugun adarra. Orain ez dugu ikusten lainotuta dagoelako, baina edozein momentutan argitzen duenean, han ikus dezakegu adarraren puntia, eta puntia baino beherago ere bai, magalean, erabat elurtuta. Eta esango didazue, mendi guztia daude, bueno, bai, gehienak. Gehienak baldin badago prezipitaziorik edo, eta, bueno, esan dute, kostalde daño ere helduko dela lurra, eta guk, ez diegu kaso handirik egingo, zeia badaramatzagu egun batzuk, hotza, elur guztia, euria, eta hemen jokatzeko behintzat, ez dago arazorik, landare errubizelaiko berdegunea bikain dagoelako, eta fresko egin arren, jokalariek, errubilariek badakite bere gorputza berotzen. Orain, Bizkaitarrek protesta egin dute, ez zelako oso legezkoa blokatze hori, eta orain, saiatu da nartzelosegi baloia zangoarekin pixka bat bideratzen, baina lehendik adierazia zeukan zigor kolpea Hernanikoen kontra, blokatze hori ez legala izan delako, bular lepoaldean, eta ondorioz, aukera dute Bizkaitarrek baloia joko jartzeko. Hernaniren 15-koa lehen lerroan, ezkerre galean batarekin Eneko Noriega eta eskuinean Beñat Iradi. Eta lehen esan dugun bezala azalkaria orpokatzailea bi zenbakiarekin Inaut Gorostidi gaur hasieratik. Bigarren lerroan, ohiko xamarra bihurtu direnak, Jose Luciano Abezia eta Iñaki Otaegi. 4 eta 5. Hirugarren lerroan, 6 zenbakiarekin, ezkerre galean Kepa Mijangos eta eskuine galean 7arekin David Pelaz. Eta 8 giltza Mikel Perez ohiko jokalariak. Martxel Aramendi, 9 zenbakiarekin uztartze erdia. 10 zenbakiarekin joko zabaltzailea ohikoa, Santiago Muñoz. Hirugarrenetako lerroan 11 zenbakiarekin hegalean Mikel Bidegarai. Eskuine galean Beñat Arizeta. Eta erdietan 12rekin Matin Collado eta 13rekin Eneko Gartzia. 13a gehienetan 13 zenbakia Igor Etxeberriak eraman izan du. Gaur esan dizugun bezala, istripua izan du eta erabat minartuta. Beraz Eneko Gartzia hasieratik ari dena eta gibelean 15 zenbakiarekin ohikoa Anartz Elosegi. Eta ordezkoen xerlekuetan Xavier Lucas, Xavier Carmendia, Xabo, Asier Arronategi, Andoni Gabirondo, Ekain Pereira, Oier Laskurain, Erik Goñi eta Jon Galdeano. Eta esan dugun bezala, epailea Bergara. Ignacio Bergara azken orduan aldaketa izan delako. Lehen zatia amaitzear dugu, 3 minutu, markagailuak 37. minutua dela adierazten du, baina etenalditxoak ere izan dira, eta ondorioz, Nekanek zalantza du, elor guztia ote den, Inigo baitzaten du, nik ere bai, hemen egin dezakegu apustua, gaueko afaria zeinek irabazi. Eta jarraitzen du Hernanik baloiaren jabe, zelaiaren erdia, Mikel Perez azkenean eutxia ahal izan dio baloiari. Martxelek jaso du, Martxol Aramendik, eta jarraitzen dute. Oain Eneko Noriegak, metro batzuk eginez, baina aurrera erori zaio baloia, beraz, aitzin pasea, aurrera pasea, baina epaileak, Bergarak, zigor kolpea dirazi die, kontra Bizkaitarrei, beraz, dudarik ez, alde Hernaniarrentza Santiago Muñozek, luze joko du ostikoz, zangoz, eta albora, elur guztia zenan, ikustu du elurra ere bihurtzen ari dela. Baina, tira, elur pixkat ikustea ere, ez, Jonan? Gero entrenatzeko zuek, veteranok,
Ba hortxe beriko zeate. Elur gainean, gozo. Guk badakigu, Patripoli hori da Hernaniren entrenatzaileetako bat, eta bere auzoan arratsaldean 4 gradu zeudela. 4.5 Hernanin, 4. Uztartzen laxoa Hernaniren alde, bultzaka, ezker aldetik, orlojoaren eginez, alba da, jarraitzen dute elkarri lotuta, uztartzen laxoa metroak eginez, asko gainera, 10 dozena bat, eta ensegu lerroaren gainean daudeia da, baina eskuinera zabalduta, eskura jokatuko dute, defentsa ere, hor dago, eskuinean gutxi dira, Hernaniko jokalari 2, baina 4-5 defentsa bizkaitarrak eta hor zaila izango da. Eta zer adierazi du, Bergara epaileak, eta gainera txartel horia. Txartel hori bat. Txartel hori bat, defentsa zorrotza egin dute bizkaitarrek, baina defentsa horretan, ez dugu ikusten zein erakutsi dion, txartela. Ni txartela atera duela ikusi dut, baina 15 jokalaria daude. Uribe aldeko 15 jokalaria daude. Bai, arrazoi du. Joanan Iraolak ongi ikusi du, gure teknikariak hemen ordenagailuarekin, baina egia da, bizkaitarra jokalari bat gutxiagoz dihardutela partidan Hernani erasoan, ensegu lerroa gainean dutela, ensegu egiteko aukera aparta, eskuinera jokatuz eskura, eta hortxe, oraindik ez dira llegatu, baina bai, aurrelarian jokaldian, Hernaniren 3. ensegua. Eneko Noriega dela uste dugu, beraz, 17 eta 7. 40. minutuan eta bizkaitarrak jokalari bat gutxiago direla baliatuta, Hernanik 3. ensegua egin du, Eneko Noriegak. Beraz, pixkanaka, gehigarrizko puntua lortzeko helmugara ere, edo helburua betetzeko zorian hernaniarrak. Eta gainera, hagen parean izan denez ensegua, edo hurbil behintzat, aukera aparta, beste 2 tanto gehitzeko markagailuari oso erresa da, hori Joana Iraolak ere asmatuko luke. Naiz eta ez daukagun oso zango zuzena. 17 eta 7 Anartze Elosegirek agetaratzearekin. Lehen zati amaitzear dela, beraz, Hernaniren 3. ensegua jada. Ea, bai, sartu du, bai. Sartu du, horregatik 17 eta 7. Uribe aldea, orain, baloia joko jarriko duen taldea, ostikoz luze, baina Beñatariz eta bikain zegoen bere lekuan, baloia jaso, eta orain Martxel Aramendi, Eneko Noriega, eta Armailetako alboko marraren parean, Beñatiradik uztartze irekia antolatu du, Santiago Muñozek eskuinera, eta hegaleraino iritsi da, Enartze Elosegi tartekatu daan, Urumea ibaiaren ondoko marraren parean, gure laguntzaileak ere hor ditugu, babesleak esango genuke, Garzia autobusak, eta horren parean, markagailutik hurbil, orain berriro Eneko Noriega, eta Mikel Perez baloia 2 eskutara bikain jaso dut, baita eutsi ere, uztartze irekia, Martxel Aramendi, eskuinera zabaldu du Santiago Muñozek, Anartze Elosegi baloiaren jabe, zelai erdian jada, badoa Anartze Elosegi, eta aukera ederra, baina harrapatu nahi zuen Martxel Aramendi, baina ezin, eta hori baliatuta, aurrera pausa baliatuta, epailea Bergarak lehen zatiaren amaiera adierazi du. Orain kafetxo bat hartu, edo
berotasuna bitima lortu agetan, agetan eberiz aldalikuetan, eta barrura doaz gehienak, oraindik ez dugu ikusi asmatu zein kanporatu duen, Uribaldeko zein jokalari kanporatu duen, Bergara epaia. Labur bilduz, lehen zatian aurretik Hernani, baloiaren ekimena berak izan du, jokoan erabat ez genuke esango nagusitu dela, baina beraren izan da baloiaren jabetza, ekimena ere bai, eta ondorioz 3 ensego lortu ditu, 5 eta utzekoa, 8. minutuan Eneko Noriegak, Anartzelosegik 7 eta utzekoa marka gailuratu du, handik 12-14 minutura, David Pelazek egin duen segoa, 12 eta utzekoa, ez du lortu gauzatzea, agetaratzea Anartzelosegik, baina gero, 2 minutura, 12 eta 5-koa eskuine galetik egin dute ensegua, Uribialdekoek, Bizkaitarrek 17 eta 7 eta 40. minutuan lehen zatiaren amaieran, kasi, berriro, bigarren ensegua Eneko Noriegak, taldearen 3. ensegua, eta gauzatzearekin, agetaratzearekin, Anartzelosegik pasarazi du baloia hagen artean, 19 eta 7. Atsedentxo hartuko dugu, eta laizter izango gea zuekin.
Arratsaldeon berriro Hernaniko landare toki errubi zelaitik, lehen zati amaituta, atsedenaldiko minutuak ere jada igarota, Hernani zelaian da, orain armaietatik edo hemen prentsa gunetik eskuinetara ariko da Hernani, eta orain txari dira zelairatzen, Bizkaitarrak Uribe aldea, eta baita epailea ere. Esan behar dizuegu, beste euskal taldeak ere gaur duela Norgehiagoka partida jokoan da, eta Gernika Bizkaia 31 eta huts ari zitzaion irabazten Universitarios Bilbao hori. Bigarren zatiari ekingo diote laster, gogoratu Hernani aitzinetik da, aurretik da, 19 eta 7 markagailuarekin. 3 segu eginda, beraz, laster uste dut ikusiko dugula, bigarren zati honetan 4. segua. Eta jokoan da bigarren zatia ere, oraintxe bertan eman dio hasiera, txistu hotza entzungo zenuten, Bergara epaileak egin du txistu jotze hori, eta ondorioz bigarren zatian gaude, jada men landare errubi zelaian. Paseak eskura jokatu nahian, Hernaniarrak, etxafera entzuten ditugu, ez dakigu non izango diren festak edo jaiak edo... Baina baliteke izatea gaur badakizue euskal preso eta ihaslarien aldeko errebindikazio manifestazioa daudela, herri guztietan, eta litekena da entzun ditugun suziri horiek, etxafer horiek nolabait manifestazioen hasiera adieraziko dutela. Ordu honetan ziren gehienak hasteko aldez aurretik, goizean eta egin dira ekitaldiak. Eta hemen berdegunean, landare errubi zelaiko berdegunean, bikain zainduta, lehen aipatu dugun lantaldeari esker. Eta hemen gaude bigarren zati hau kontatzeko, lantaldean, kamararekin garbendia. Eta teknika lanetan, alde batetik Joanan Iraola eta bestetik Inigo, eta kontaketan ni, eta argazkiak gero webgorrian sartzeko Hernani baitu webgorri polita. Nekane ari da, beraz, lantaldea eta Joanan Iraola aipatu dudanez, badugu beste Joanito Iraola bat. Eta hemendik arratsa dauden eskuminak eta baita Loixi eta hurbilean diren zaleak ere. Bigarren zatiko bigarren minutua, bete da, eta orain baloia luze jaurti dute Bizkaitarrek, han badira Hernaniren babesleen pankartak, Uria neumatikoak, Perfait, Biatek beira teknikan, oker espanago babesle berria Kominter dugu, badirelako 34 berri. Behaldean ikusiko duzen bezala irudietan adarra, nolabait hornitzaileak, hornidurak, ekolan konponketak edo obrez arduratzen dena, eta beste laguntzaile, beste babesle berri bat, Eher, hori esango dit gero Inigok zertaz arduratzen den lantegi hori. Elektrokimika, Hernanikoa. Beraz, ez dakit entzun duzu, baina Hernaniko elektrokimika lantegia da. Eher, laguntzaile berria, babesle berria, Hernanik duena. Eta pakartoien parean ari da jokoa gertatzen. Ez diago poligonoan Hernani ere bada kursal beste lantegi bat. Bit bat arizeta, horiek ere eraikuntzarako eta bestelako hornigarriak egiten dituena, eta beste babesle berri bat Hernani duena, Induskren. Hori inigo, zer diogu?
Induskren lantegia. Faktoria grafikoa esaten digu Inigo lankideak. Kartelak eta olakoak egiten dituztenak. Horiek batzuk, gero beste batzuek batu dizuegu. Berez, babesleak ere lekua dutelako hemen. Aurrera jarraitzen du 5. minutuan, gogoratu oraindik Bizkaiko taldea 14 jokalarikin diharduela. Aurrelari bat egotzi duelako 10 minuturako Bergara epaileak, kasik lehen zatiaren amaiera aldea. Ea ba, defentsan dihardu Erranik eta logikaz erasoan Uribe aldea, aurrelarien jokoan Uztartze laxoa osatuta, baina momentuz defentsa ona ari da egiten Errani, baina metroak eginez Gernika ez, Uribe aldea. Gernika lehen esan dizuet, beste partidua daukala, Universitario Bilbaoren kontra, eta Bizkaia Gernika irabazten ari da 31 eta huts. 7. jardunaldiko norgehiagokan. Ostikadatxoa, erasoko ostikadatxoa Uribe aldeak, hain justu ere, hor ziarduen bigarren erdia Uribe aldekoa Alejandro Lebrano, baina ez dira iritsi ensegolera orain. Hernani kontraerasoa, Mikel Perez ezker hegalean, Armailaren aldetik ari dira Hernanierra jokatzen, Uztartze irekia, ongi babestua, Marcel Aramendik zangoz erasoa, ez dago defentsarik horrela hor antolatuta, eta Gibelekoak bai, jaso duela Urtzi Jauregik, jaso du primeran. Etenaldia jokoan, eta nik esan dute Jauregi bat, baina Jauregirik ez dago ni dakidala hemen Uribe aldean. Urtzi Jauregi esan dut lehen, baina hori ez da Uribe aldeako jokalaria. Ea ba, fundamentuz jarduten dugun, eta esaten dugunain justu ere, Egoitz Garzia zela, 15 bakiduna, Uribe aldean. Markagailuaren parean, alboko sakea, eskasa, Erranik joko jarriko duena, jarri duia da, justo, baina baloiaren jabe egin dira, ez? Galdu egin dut Erranier, gero beto esan da, Uribe aldea lapurtu hasiera batean, orain berriro Mikel Perezek jaso du, bereganatu du baloia, eta jendea protestaka, baina jarraitzen du jokoak ezkerraldea eskura jokatuz, Beñat Alizeta tartekatu da, Anartzelosi baloia jaso, jarraitzeko esaten du Bergara epaileak, Mikel Bidegarai lapurtarrak baloia, Uztartze irekia, berriro Santiago Muñozek eskuinera, eskura jokatuz, ongi manejatuz, ongi erabiliz baloia, eta hemen badirudi aurrera pasa izan dela, protestan Uribe aldeko ordezko jokalariak eta entrenatzaileak eta bai aurrera pasa izan da, eta aldaketak Erranin Xabi Garmendia sartuko da, Pereirare bai, eta baita Asier Arronategi ere. Xabi Garmendia, Asier Arronategi eta Pereira. Ekain Pereira, aurrekoan esan genizuen, gaztetxotik jokatzen hasitako motila. Ekain Pereira. Oker ezpanago, Einotzukoak edo Ereinotzukoak. Eta zelai utziko dutenak, aurrelariak, lehen lerrokoak, Beñat Iradi, Eneko Noriega, eta gaur orpokatzaile lanetan aritu den Einaut Gorostidi. Einaut Gorostidi ere, gaztetxotatik hasita taldean, eta etxeko jokalariak zainduz, pauso emanez edo tartea eginez, 15koan pixkanaka. Markagailua ikusiko duzuen bezala, dakusagun bezala, 9 minutu hurbiltzear, bigarren zatian jakina,
Hernanik Uztartze bildua irabazi, Mikel Perez baloiarekin, pasea luzatu ondoren, Uztartze irekia, Martxel Aramendi, eta keinu txiki bat eginez, Santiago Muñoz baloiari eutsi, eta Uztartze irekia. Gainetik botatzeagatik bere burua Bizkaitarrak, zigor kolpea, azkar jokatu Mikel Perezek, ezkerraldera Mikel Bidegaraik, blokatu dute, baina baloiaren jabe oraindik hernaniarrak, aurrelarien joko izango da, Bizkaitarren sego lerrotik 15 bat metrora, ezkerraldean Armailaren parean, eta baloia jaso bai, eta nola edo la pasa, Xabi Garmendiak hartu du baloia, Xabok eta zigor kolpea Hernaniren alde, azkar jokatu nahi zuten, baina nolabait blokatze altuegia adierazi du Bergara epaileak alboko marratik kanpora, eta beraz eskasa alboko sakea Hernaniren alde. Hernaniren alde izango da alboko sake hori, eta bat bi hiru denak hilaratzean jara ditezken zazpiak, talde bakoitza zazpina jokalari, hori Hernanik agintzen zuen. Eta eaz jokaldi prestatu duten Hernaniarrek laugarren segua egin ahal izateko, baldin eta Uribe Aldeak ez duen defentsa indartsua eta zorrotza egiten. Baita lapurtu ere Bizkaitarrek, eta hortxe alboko marraren parean banderatxoaren inguruan Uztartze irekia, badiroi Hernanik jasoko dela baloia, bai hoixe. Eskuinera zabaltzeko asmotan, Martxel, Xabi Garmendia, eta elkarrekin aurrelaria jokatuz, laugarren ensegua. Hernaniren laugarren ensegua, okerrezpanago Santiago Muñozek egindakoa. Beraz, baloia garbi irabazi, elkarrekin jokatu, eta baloiari tinko eutsita, Hernanik laugarren ensegua egin du. Santiago Muñozek hain justu ere, 11. minutuan. Bigarren zatiko 11. minutuan, biztan da. Hortaz, 24 eta 7. Orain nahiko erraz du, Anartzelosegik, agetaratzeko, baloia agen artean sartzeko, eta beste 2 puntu gehitzeko markagailuari. Ea baloia pausatu du, jaurtigailuaren gainean, arreta pixka bat utzi, eta erresa zirudien arren agean jodu Anartzelosegik. Hortaz, 26, 24 eta 7 markagailuan. Eta aipatu dugunez, jaurtiketak eta lehen esan dizuet estadistikak gainbehiratuko ditugula, Hernaniren aldetik, hasteko behintzat. Ensegu gile nagusia, 8 ensegu eginda, Mikel Bidegarai, egala dugu. Bigarren, 6 ensegu eginda, Anartz Elosegi. 5 ensegurekin, Mikel Perez dugu, 3. postuan. 4 ensegurekin berdinduta, Abezia, Arizeta eta Mijangos. Eta baita Igor Etxeberria ere gaur jokatzerik ez duen erdikoa. 3 ensegu eginda, Mikel Imaz, Oier Laskuirain eta Franco Di Filippo. Santiago Muñoz, Eneko Garzia eta hoi birekin, eta gaur lehen bizituen eginak Eneko Noriega eta gaur beste bi, beraz, 4rekin berdinduko du Kepa Mijangos, Beñat Arizeta eta Abeziarekin. Eta gero ja, Beñat Iradi, Asier Arronategi, Martxel Aramendi, Ekain Pereira, Pablo Pérez, Xavier Garmendia eta Gorka del Valle ensegu banarekin. Jokoan, baloia eskuinera zabalduz, Hernani defentsatik atera nahian, 20 metroko lerrotik, metroaren pasa ondoren, aitzin pasea, aurrera pasea,
eta uztartze bildua Uribe aldearen alde. Hortaz, lehendik bi ensegu zituen eginak, enekon hori gaur beste bi, 4, orotara. Eta lehen ez dut aipatu, baina ensegu batekin, dozen ardi bat jokalari daude, eta hor sartuko dugu David Pelaz ere, gaur ensegu bat egin duelako dagoeneko. Laizter argiak ere artifiziala beharko ditugu, iluntzen ari duelako. Eta uztartze bilduan Hernani tinko ari da bultzaka, eta baita eragotzi ere baloia garbi atera zezaten bizkaitarrek. Eta babesleekin jarraituz, hauek ere, beren laguntza eskaintzen dutelako, merkatal zentru handia, Usurbilen hurbil. Babesleetako bat, lehen esan dugu, autobusak, Garzia autobusak ere, Arriatzu barazkiak, gaur barazkiekin bazkaldu dugu. Eta biztan da, barazkiak osasungarria dira gorputzarentzat, eta Arriatzuk barazki freskoak eskaintzen dizkigu hemen Hernanin. Laguntzaile Zoaz Nabar, lantegia, lehen aipatu dugu Kursal eta gasolindegia. Abia Karabelen bertan, hemendik metro gutxitara, dago gasolindegi hori. Lehen aipatu dugu Kominter eta beste babesle berriak, Garbi. Garbi zer dugu, Inigo? Lagundu idazu? Bai, Kominter apertegiaren barruko... Bale. Inigo esan di, Kominter lantegiren adarretako bat, Garbi. Ea ba. Lasai. Bai. Lehen esan dugu, Uribe alda jokalari bat gutxe horrekin ari zela, baina ja denak 15 zelaian dira, kanporatutakoa, 10 minutuz kanporatutakoa, barrean delako. Eskaso Uribe aldaren alde, Markel Lopategi jarriko du baloia jokoan. Zelai erdian gutxi gora bera. Jokaldia eta jarraitu dute baloia jabe izaten bizkaitarrek. Lehen 10 minutuz egotzita edo kanpoan izan dena, 3. lerroko bizkaitarra, Prudencio Pereira izan da, baina jada zelaian da. 3. lerroko ez barkatu. 2. lerroko lau zenbakia Mikel Uribe. 10 minutuz kanpoan izan da egotzita. Eta Uribe aldeak aldaketa bat ere egin du. Kepa Gogenola zelairatu da taldean. Eta orain beste aldaketa bat. Hain zuzen ere, Urtzi Astobieta sartu da, zelairatu da. Eta Iban Leibovicek utzi du zelaia. Iban Lebovic. Guk Euskaldun askoren abizenak zaila direla, baina guretzat beste batzuk ere. Hortxe. Bueno, esan dizugu fresko egiten duela Hernanin. Esan dizugu 3-4 gradu. Beraz, azken aldi honetan, hotza dugu aipagarri. Meteorologia aldetik. Eskuinera zabaldu dute Hernaniarrek, baina baita baloia deskontrolatuta ere, ez oso garbi, orain zelai erdian defensa ona egin du Uribe aldea, baina Mikel Perezek jarraitzen du Hernaniaren aldetik baloia eskuetan duela, eta orain Martxel Aramendik baloia eskuinera zabaldu, Xabi Garmendia uztartzaileekin antolatu, eta hortxe dihardute aurrelariek borrokan. Orain ongi bultzatu dute zuriek,
zuria delako kolore nagusia. Xabi Garmendiak ezkerraldera, Mikel Perez baloia jaso du, pase ederra egin diolako Jose Luciano Abeziak, eta orain uztartze irekia, Xabi Garmendiak, Santiago Muñozek, baloiari eutsi nahian, Martxela Aramendik, eta eskuinera, orain zulua eginda, eskuin aldetik anartze losegi tartekatu da, haze pasea, ederra, iaia enseguraino ailegatu da, Hernani, eta orain jokaldi honetan zuluak egingo ditu, eta 5. entsegua. Hernanik 5. entsegua egin du, ikus dezagun zein izan den, 11 Mikel Bidegarai okerrezpanago. Beraz, jarraitzen du Mikel Bidegaraik estadistikan ensegugile nagusia izaten. 29 eta 7 Mikel Bidegaraik egin du Hernaniarren 5. ensegua. Baloiari ongi tinko eutsita, paseak bata bestearen segidan eginez, eta Lapurtarrak amaitu du jokaldia, lehen zatiaren 19. minutua betetzear dela. Bidegarai, ja ohikoa bihurtu dena, eta anartze losegik, 29 eta 30 eta 7 markagailuratu du. Elosegi. Ondorioz, erasoko gehigarrizko puntua ja bereganatuko dute Hernaniarrek, baldin eta espadu egiten zaigu asko Uribe aldeak. 30 barkatu, eta 7. Beraz, ikus dezagun, lehen ja aztua daukat. Mikel Bidegarai beraz, gaur orain egin duen enseuarekin, 9. da, eta Hernanien behintzat, bera da, ensegu gehien egin duen jokalaria momentuz. Argi artifizialak piztu dira, landare toki zela, eta orain bai, asko hobeto ikusten dugu, eta berriro jokoan, Hernani irasoan, pase honak eginez, jokoaren ekimena erabat hartuta bigarren zati honetan, erasoak antolatzen bata bestearen atzetik, uztatze irekia, Uribe aldearen 22. metroko lerroan, baina zigor kolpea Gipuzkoarren kontra. Beraz, lehen esan dudan bezala, 9 ensegu egin ditu, guztira Mikel Bidegarai momentuz 7. jardunaldiko ensegua kontuan hartuta. Beste norgehiagokan, lehen aipatu Bizkaia Gernika eta Universitario Bilbaon artekoan, 36 eta huts aitzinetik da Bizkaia Gernika Bizkaitarren derbian. Beste maila batzuei gainbegiratuta, atzo Frantziako 2. mailako partidan, Miarritzek etxean, Agileran partida galdu egin zuen Balantzeren kontra. Eta okerrezpanago, Baionak ez du jokatzerik izango asteburu hontan, positiboak direla edo. Ez nuke egon nahi momentu hontan, Baionako zelaian, han egiten duen hotzarekin. Hemen fresko dugu, baina Baionan... Hotza! Beraz, hotza hitzarekin, bospasei hitz antola ditzakegu, nekane, bat, hotzaldia. Hotza handia egiten duen garaia. Ospera. Hotza sentitzen duen persona. Ni ez, baina zu igual bai. Osberatasuna. Osbera sentitzen dutenen kualitate abstraktoa.
lasaitasuna, anaitasuna. Bai, badaude gehiago. Hotzgarria, hotza sortzen duen edozer gauzak. Hotzberoa, izango genuke, hitz konposatua, graduak adierazteko hitza. Hozkailua, hortxe sartuko ginateke uda garaian, sargori egiten duenan, hozkailuan, minutu batzu, friska egoteko. Segurazki jende asko izango ditu, oraindik Eguberrietako soberak, han sartuta, zigalak eta olakoak, hozkailuan. Tira, norbaitiek ezagutzen balien modu beste hitz batzuk gehiago hotzarekin lotuta, deidi ezagula edo bidaldi ezagula WhatsAppera, 656-72-6490 telefonora. Hotzarekin lotutako gehiago. 656-72-6490. Baina tira, euskaldunok ez gara osperak, oro har eta gaurko osperoa ongi jasango dugu. Zamarrak eta xirak eta gainerako berogarriak jantzita. Ara, baloia bikain laportu du Beñat Arizeta eta badoa zelai erditik korrikaldean agapean egingo duen segua iaia harrapatu zuten, baina ez pentsa, zelai erdian laportu du baloia Beñat Arizetak eta 6. ensegua. Erason ziar duten bizkaitarrek, baina erne egonda azti Beñat Arizeta gaztea, eta zelai erditik ies egindu, ospa egindu, eta aiope daio, agapean 6. ensegua. 36 eta 7, eta oraindik, desente falta da, partida amaitzeko, 27. minutuan egindu Beñat Arizetak. Ospela guk dakigula, eguzkia jotzen ez duen lekua da, ospela. Beste batzuk, segurazki beste izen batekin adieraziko dute ospela, baina, bien bitartean aldaketak, Otaegik eta Pedazek zelaia utzi dute, eta Oier Laskurain, bestea beste zelaira sartu dena, eta ez ditut ongi ikusi beste biak, laizterre, jakingo dugu. Baina bat behintzat Oier Laskurain bai, hegalean jarriko delako, ezker hegalean. Eta bai, Jon Galdeano, izan da, zelaira sartu duen bestea. Gaztetu? Bai. Erranik berriro eta paseak eginez, bikain ezkerre galetik eta azken momentuan erori egin zaio aurrera baloia Anartz Elosegiri. Entsegua dirazi du? Iruditu zait aurrera erori zaiola, baina ez. Entsegua izan da, Anartz Elosegik. Ez da gizarretik, iruditu zaidan aurrera erori zaiola, baina ez zai erori aurrera. Eta Anartz Elosegik egindu 51 eta 7ko markagailua, edo 53 markagailuratu duena. Lehen 38 eta 7 ziren, eta orain enseguarekin 53 eta 7, eta 28. minutuan. 7. ensegua. Bistan da urten, Hernani oparo da bilera enseguak egiten, eta hori, normala ere izan daiteke, bere mailagatik. Anartz Elosegik agetaratu du, eta 45 eta 7.
Beraz, Elosegi gensegua eta Elosegi agetaratu. Hamabost, 45 eta 7. 45 eta 7. Eta Nartze Elosegik gaurkoarekin orokorrean 7 ensegu ditu bere armarioan. 7 ensegu eginak hortxe dihardute Mikel Egigarai eta Nartze Elosegik buruz buruko norgehiagoka sanoan. Bizkaitarre baut jokalario min hartuta, bien bitartean baliatuko dugu beste gauzatxo batzuk lehen ez dut aipatu, baina gaur beste jokalari ohiko bat ez da ari, hasieratik, Pello Perez. Beraz, 3 laurdenetako lerroan, Pello Perez eta Igor Etxeberria ditugu gaur utxune. Nabarmentzekoak behin-behin. Oker espanago, Hernanik ia da aldaketa gehienak egina ditu. Eta Uribe aldean ere, zelairatu berri da Zakarias Onrahau. Erne orain erasoan diarduelako Uribe aldeak ez, Hernanik du baloia bere gain. Gibeletik hasiteko jokaldia Hernaniarrek, kontraerasoan, Mikel Perez, eskuinera zabalduz baloia. Gustora ari dira Hernaniarrak. Jakina, markagailua aldetik, bero tasunean sartzeko gogoarekin eta ezker eskuinera zabalduz baloia. Urrengo jardunaldiko norgehiago partida, Hernanien norgehiagoka, 8. jardunaldikoa, Inigo esan didanez, larun batean jokatuko du. 16an, arratsaldeko 4etan, Abilesen, Pasek, Belenosen kontra. Gainerako norgehiagokak, 4:00. Orderdi batez utxe egin dut. Beste norgehiagokak hauek izango dira, bera ez balin bada atzeratzen, edo zerbait berezirik ez bada gertatzen, ze otzaldiak badirudi jarraituko duela, bera Donostiarrak derbia izango du Zarautzen kontra, Gizalda Okelan Zarautz. Beste norgehiagoka Ferrol eta Gaztediren artekoa, Abia Eibar Launika, Euskaldunen arteko derbia, Balteksa Ourense, izango da beste norgehiagoka, eta azkenik gaurko Hernaniren kontrakoak, Bizkaiko taldeak, Uribe aldeak, derbia izango du Bizkaia Gernikaren kontra. Hortaz, sailkapenari begira, gaurko emaitzarekin, ez dugu uste aldaketa nabarmenik izango denik, jarraituko du Hernanik lehen postuan eta bigarren Bizkaia Gernikak. Ikusi beharko da, gehigarrizko puntuak nola diren, Hernanik badu jada bat. Bizkaia Gernika 43 eta huts ari zaio irabazten Bilbao, Universitario Bilbao hori. Orain 48 eta huts beraz, 5 puntuak bereganatuko ditu, sailkapenean eta baita Hernanik ere momentuz. Honela genituzke sailkapen orokorrean bata bestaren atzetik. Hernanik eutsiko lioke lehen postuari, bigarren postuan Bizkaia Gernika. Eta Hernaniarra badoaz berriro Ensagu lerroraino, bigarren lerrokoak zuen baloia,
baina galdu egin dut Hernaniarrek, eta albokora aterako da, ez aterako, Martxel Santiago Muñoz jaso du baloia, Uztartze irekia, eta jarraitzen dut Hernaniarrek baloiarekin, eskuinera zabaldu, Xabi Garmendiak egin du pasea, Anartzelosegi tartekatu da, zelai erdiraino ailegatuko da Anartzelosegi, bueno, bata, bi, hiru, lau defentsa gaindituz, eskuinaldean zer gertatuko da, baloia jaso dutela Hernaniarrek, keinua egin, eta ensegua, 8. ensegua. 8. ensegua, Hernaniarrek baloia jaso eskuinaldetik, gustora jokatu, paseak eginez, keinuak ere, zeinik egin du Inigo? Erik Goñik egin duela esaten digu. Erik Goñik egin du, Hernaniren 8. ensegua, beraz, 50 eta 7 aurretik 35. minutua bete dela. Zailkapenari gainbehiratua eman nahi nioke, gertu baldin badaukat, hori da, Hernanik gaurko 5 puntuekin, 35 izango lituzke, Gernikak 34, nire kontuak gaizki ez baldin badaude. Eta gainerako taldeak, ja pixka bat urrunxeago, beraz, uste dugu, denboraldian zehar, Hernani eta Bizkaia Gernika izango direla lehen postuan ariko denak luzaro. Baina aurten aldaketa dago nolabait sisteman, ea, denbora pikin bat ematen digun, Anartzelosegik jaurti du eta baita hagen artean sartu ere baloia. Nio? Lehen ez du lortu ustez errex xamarra zen baloi bat agetaratzea, baina oraingoan bai. 52 eta 7. Hernania da, 8 ensegu egin ditu. Eta Bizkaiko Uribealde taldeko jokalari bat min hartuta dagoenez. Gainbegiratutxo bat emango diegu aurreko jardunaldian izandako emaitzei, hain zuzen ere 6. jardunaldian. Hernanik badakizue, 52 eta 3 irabazi zuela Zarautzen kontra. Bestetik, Gaztedik ezin izan zuen Belenosen kontra irabazi, 34 eta 10 galdu zuen. Derbian, Euskaldunen arteko derbian, bera-berak 26 eta 6 irabazi zion Launikari. Ferrolek 5 eta 26 galdu zuen etxean Ourentzeren kontra. Bizkaia Gernikak mendean hartu zuen Eibar, markagailu, alde handiko markagailuarekin, huts eta 74. Eta gaur Hernani kontrario duen Uribealdeak 32 eta 3 galdu zuen Baltexaren kontra. Baltexaren kontra. Etentxoa izan da, baina Bergara epaileak uztartze bildua adierazi du eta saiatuko da Martxel Aramendi baloi hori pasabidean sartu eta Hernanik baloi irabazten, eta gainera berak zabaldu eskuinera, egalera, pasetan ongi ari dira asmatzen oro bat Hernaniarrak, orain ere bai, eta handoa Anartzelosegi baloia markagailuaren pare-parean, zelaiaren erdian, zer adierazi du, orai pantalla edo, oraindik ez du lortu euskaratzea hitz hori, norbait laguntzen didan, baina pantalla egin du Hernaniko jokalariak, eragotzi egin du jokalari, baloia zeraman jokalariaren ondoan zijoanak, eragotzi egin dio kontrarioari plakatzea, eta hori, ez legezkoa da. Bizkaia Gernika 50 eta huts ari zaio irabazten Universitario Bilbao hori, beraz partida horrek ez dauka soilik azkeneko emaitza,
emango genuke, eta gu jarraituko dugu hemen, landari errubi zelaian, argi artifizialarekin, fresko. Hotza gainean dugula. Erasoan Hernani berriro. Bere zelaitik hasita, baloiari ongi eutsi dio Beñate okerezman dago Arizeta, eta saiatu da baloia jasotzen Xabi Garmendia xago, baina ez du lortu, eta gainera baloia aurrera erori denez, uztartze bildua adierazten du Bergara epailea jakina. Kepa Gogenola ere zelaian da, Uribe alde taldean, bigarren zatian zelairatu da. Ea ba, uztartze bildua. Bizkaitarrek sartu dute baloia pasabidean, hain zuzen ere, bigarren zatian zelairatu den uztartze erdia. Inigo Lopezek baloia bai irabazik Bizkaitarrek, baina azkenean albora bidali da edo atera da baloi hori Armailan aldeko marratik eta Xavier Lucasek jarriko du baloia jokoan. Xavier Lucas, ez dut uste Xavier Lucas denik, ea ba. Eta juz adierazten dugun. Bai, Xavier Lucas izan da, eskaz atera duna, eta baloia berriro nagusi, baloiaren jabe Hernani, orain Uzken Matxin Collado bota dute lurrera, baina baloiari eutsi diote Hernaniarrek, erabat nagusi da Hernani jokoan, pase luzea, hegalaldera, eta hor da burruka orain, norgehiagoka, aurrelarien arteko norgehiagokan, ea ba, zein nagusitzen da Hernani berriro, baloiari ongi eustea lortu du hasiera batean Jon Galdeano. Orain hala ere, bai, Martxel Aramendi tinko, borrokalari, baloiarekin baina itzin pasea. Eta amaitu da partida. Amaitutzat eman du Ignacio Bergarak partida, norgehiagoka. Esan dugu lehen, pare bat aldiz, nagusi izan dela Hernani arlo guztietan. Naiz eta ensegu bat jaso. Bai, baloiaren jabetzan, zelaiaren kokapenean, zelaiaren jabetzan, eta ondorioz 8 ensegu egin ditu Hernanik. Lehen zatian 19 eta 7 aurreratu dira Hernaniarrak, 3 ensegu eginda, eta gero ja, erabat nagusi. Bigarren zatiko 11. minutuan, Santiago Muñozek taldearen 4. ensegu egin du, 24 eta 7. Handik 8 minutura, 19. minutuan, Mikel Bidegaraik, 5. ensegua taldearentzat, Elosegik agetaratu du, 31 eta 7, eta 7 minutura, 27. minutuan, Beñat Arizetak 6. ensegua egin du taldearentzat, eta Elosegik ez du utxik egin, eta 18 eta 7, 28. minutuan, 7. ensegua Anartz Elosegik berak, eta baita agetaratu ere, 45 eta 7, eta partidaren ondarrean, 35. minutuan, 50 eta 7, Erik Goñik egindako enseguari esker, eta Elosegik gauzatu beraz, 50 gora, eta Hernani jarraitzen du partida ensegu ugari eginez, eta baita alde handiko emaitza lortuz ere. Burruka hortxe izango da, Bizkaia Gernikarekin, zein nagusituko, zein izango lehen postuan nagusi. Jokalariak elkar agurtzen, eta gogoratu datorren larun batean, arratsaldeko 4:00 Hernanik Abilesan jokatuko duela, Belenosen kontra, eta kasontan gaur kontrari izan denez Uribe aldea eta Bizkaitarren arteko derbi izango denez,
Uribe aldea eta Bizkaia Gernika guk 17 dugu jarrita Norgehiagoka, baina pensatzen dut hurbil egonda bi taldeak litekeena dela larun batean jokatzea. Beraz, gauza onak Hernanientzat alde batetik, garaipena 8 segu eginda. Bestetik, zelaia ederki zainduta dagoela. Zoritxarrez, oraindik jarraitzen dugu, ikuslerik gabe, armailak hotz, eguraldia hotz, dena hotza. Hozkailuan sartuta gaude. Baina, segurazki jokalariek elkar ongi berotu dute, eta gu, hemen eserita egon garenez, arazo handirik ez. Gogoratuz, Hernani jokatuteko 7 partidak irabazi egin dituela, eta momentuz behintzat, okerrik ez bada, eta gure partetik, batez ere Igor Etxeberriari, ahalik eta azkarren osa edo zenda dadin opatuz, besterik gabe, lantalde osoan izenean, bagoaz. Aio!